Pandemiapean hasi dugun kurtso honetan, asko izan dira COVID-aren eraginez langilearen zaintzapean dauden pertsonek jasan dituzten isolamenduak. Egoera hauei aurre egiteko, egun langileok ez daukagu baimen ordaindurik. Gure ardurapean dauden pertsonak zaintzeko mekuida bezalako baimenek karga eta galera guztia langileon bizkarrean jartzen dutelarik. Administrazioaren ardura da egoera hauei erantzuteko eta zaintza bermatzeko beharrezkoak diren baliabideak jartzea. Hori horrela izanik eta administrazioak bere erantzukizuna asumitu bitartean, Euskal Herriko ikastolei zein eiberi COVID-ak eragindako konziliazio arazoei aurre egiteko baimen ordaindua eskatu genien lan hitzarmen mailan. Ikastolen ezezkoaren aurrean, egoera horiek sortzen duten kalte ekonomikoa langile eta ikastolaren artean erdibana partekatzeko proposamena luzatu dugu. Azken eskaera honi ere, ezezkoa eman diote, zama guztia langileon gain jarriz. Labetik, zaintzarako baimen ordaindua administrazioaren aurrean zein ikastoletan borrokatzen jarraituko dugu.